Kaixo nire super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen super sekretu hauek praktikatzen, espero dut baietz. Gogoratzen dizuet, otsaiak batean hasiko gehala gure super saioekin. Kriston aurrera pausoak egingo dituzu. Ez galdu eta apuntatu zaite. Gauza bat lortzen dezunean, mesedez ez jarri oso harro izan ere, zure amaitzak dira, zure lanaren fruitu, esfortzua, energia eta horren guztiaren fruituak. Ezin etxi inor baino gehiago, baloratu zure esfortzua, adibidez, zure azken notak. Gelditu hemen eta konturatuko zea barruko indarrez. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia derronetan topatuko dituzula erreminta guztiak sekretu hauek praktikan jartzeko. Eta nere web horrian kriston entrenamendua zure bizitza sortzen hasteko. Sartu zaite oraintxe bertan. Emaitza onak lortzean ez erlajatu. Emaitza hauek izan dira ikasi duzulako, ongi planifikatu duzulako. Beraz jarraitu horrela. Xume mantendu, ohitura hauek jarraitu berdin egiten, lohartu gabe segi hazten emaitza hoietan. Gaizki atera bazaizu ordea, ez egon denbora guztia iragana begiratzen, emaitza txarroietan. Fokatu zaitez zure helburuan, zure ikusmen horretan dena aprobatuko duzula. Fedeak zesan nahi du, espero duzun hori gertatzea espero duzula. Ezta? Beraz, arazoa dituzunean, ez jarri indarra arazoietan baizik irten bidean. Batzutan errepikakorra naiz, baino burua bakizu enfokatuko da nahi ez duzun horretan. Beraz, askotan errepikatu beharko duzu nahi duzun hori. Ze behar da, errepikapen asko eta emozionalki hori sentitzea. Imaginatu zaite trimestre bukaeran kriston nota honekin. Zu harro zure esfortzuarekin, zure planifikazioarekin eta denok poz-pozik zure inguruan. Zure sinismen sistemak dauka hor gakoa. Agian ez dute zugan sinetsiko. Pentsatuko dute honek ez du dena aprobatuko. Iraganak markatzen du, baina ez guztiz. Zuk barrutik konfiantza balin baduzu eta aldatu baduzu, zugan pentsatzen duzuna, dena ongi planifikatuta eta esfortzuarekin lortuko duzu. Zuk barrutik zugan sinistu arte kanpoan ez da ezer aldatuko. Zer egin behar dezu? Egunero planifikatu. Eskolan emandako asignaturaetan errepasatu zer egin dezuten. Pixkanaka, arrakasta ez da egun batetik bestera pasatzen. Zure helburua guztia aprobatzea da. Eta pentsatu nola sentituko diren etxean zure lorpenekin. Zu pozik, gainontzekoak pozik, onurak denontzako dira. Askotan, non daukagu arreta gure beldurretan, ziurtasunezan, suspenditu dituzunez, oso zaila da, ez duzu balio, zure indargunetan jarri arreta eta mugetan kendu arreta guztia. Jarri helburuan indarra eta arreta guztia, dena aprobatuko duzula. Zergatik, energia doan tokira hori hazi egingo da eta horretan bihurtuko zara. Beraz, ondo aukeratu arreta, aurrera super txikiak eta super familia. Nahi dote eta ikon volumena, gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, txiki, ban, bueltak eman, ban, akabu bako, dantzan, segi, dantzan, da barra